Bueno, kontzuten da orain. Arratzaldeon, ongi etorri, gaur Txomin Artolarekin partekatuko dugun 6. kantalaguna honetara. Eskerrik asko etortzeagatik, zuei, guztioi, eta nola ez, Txomini, eta Mertxeri. Bueno, ikusten duzuenez gaur kamisetetan, badakizue QR-ak ditugula, eta gaur noski Txomin Artolaren kanten letrak ditugu hor. Gaurko saio honetarako prez. Gure helburua Txomin Artola entzuten eta berarekin kantatzen arratzalde gau atsegin bat pasatzea da, eta aldi berean, berari eta bere lanari omenaldi xume bat egitea ere. Nuestro objetivo, además de pasar una agradable tarde cantando, es ofrecerte un pequeño homenaje a ti y a tu trabajo. Bueno, zure lehenengo diska, Olasta, ez banagoker 1975 bai? Bai. Argitaratu zen. Diska horretan, zure aita zena Fernando Artola Bordariren poemak musikatu zenituen. Hola da, bai. Y bueno, pues ahí comenzaste de alguna manera a tender un puente que continuó con la grabación de un disco con tu hijo Hurbil en 1997. Hondarribia diska, hain zuzen ere. Bueno, guk hemen, hau lehen komentatu dudan moduan, gure 6. kantalaguna da, Plentzia Kantagune kantolatzen duen 6. kantalaguna da, eta aurrekoetan CD batzuk grabatu ditugu. Eta, a ber, zuri... Ze grabatutako? Hemen ditugu... Barkatu. Beitzu. Antxon Balberde, uste dut zure lehenengo diskarekin ere zerikusia duela. Bai. Oso ondo informatuta zaude, Bueno, saiatzen gara. Fermin Valentzia, Gonzal Mendibil, Gonzal Mendibil, horrela bere arreba da. Jean-Michel bere zara, eta Gorka Nor, eta orain honetan, zure txanda. Oso ondo, eskerrik asko. Eta, bueno, pues, grabazio hauek, zuretzako. Eskerrik asko, recuerdo bezala? Bai, hori da. Horreimen bezala. Horreimen bezala, oso ondo. Bueno, musika estilo ezberdinetan aritu zara. Folkean aritu zara, jazzean, bai? Kanta herrikoien berreskurapenean ere lan egin duzu. Con Amaia Zubiria publicaste 3 discos sobre estos. Empezamos con Aisea. Antes en Aisea, has trabajado tú solo, has hecho trabajos individuales. Con Aisea estuvimos aquí en Plencia. Ah, sí, en tiempos antes del siglo pasado. En el siglo pasado, bueno. Pero está cerca el siglo pasado, Bueno, has formado parte de Aisea, también del Boca. Has tenido un recorrido musical pues variado. Hau eta nahiko aberatza ere. Bueno, guzti hau nik uste dut nahiko ezaguna dela, bere parterik agian ezagunena, ezta? Baina, amaitu baino lehen, zuekin konpartitu nahi nuke, bueno, pues holan informazioaren bila topatu dudan gauza bat. Este aspecto menos conocido que he encontrado, no quiero dejar de compartirlo con vosotros y con vosotras, porque además, entre otras cosas, aquí hay muchos mendizales. Eta Txomin Artolak, bueno, berez, ez dut orain topatzen, zuzendariaren izena, mesedez? Fernando Larroquert. Hori da.
Agur Everest Namaste Txomolungu pelikula filmatu zuen. Everest mendira joan ziren bi espedizio euskaldun esperientzian oinarrituta. Eta pelikula horren musika Txomin Artolak ipini zuen, berak egin zuen. Orduan, bueno, pues como esa parte es seguramente menos conocida, o por lo menos a mí me sorprendió más, también ha trabajado en la música de otras películas, seleccionando la música, pero en esta la compuso. Eta, amaitu baino lehen, esan nahi dut hau, halako ekitaldi bat aurrera ataratzeko, hau aurrera ataratzen da hainbat jendearen lanari esker. Eta guztiei benetan eskerrik asko. Bueno, pues ha llegado el momento, vamos a disfrutarlo. Eta guk beste disfrutatzea espero dugu. Seguro baietz. Euskera zingo dutena, edo? Euskaraz gehien bat? Norbaiten ebalen badu frantzesez, je pourrais aussi, peut-être. Pero, bestela, bueno, ulertzen ez bali mauzute, edo. I speak English, a little, muy poquito. Pero, ez egia esan, edo temunik euskera zingo dut, baina nahi bali mauzute, erderaz egitea, esan, lasai. Lehenbizi, kontatu nahi dizuet nola hasi nintzen ni musikaren munduan, oso gazten nintzela, nire gaztaroan gutxi gora bera 14-15 urte nituela, Beatles taldeak sortu ziren, eta ni horiekin egin nuen, nire Beatlemania izan du nintzen. Eta orduan antolatu nuen talde bat, musika rock kantatzen genuen, Hondarribian, eta Irunen ere baita ibiltzen ginean, eta hola. Gero hamarkadaren erdi aldera, 65 inguruan edola, 75ean, sortu zen estatu batuetan mugimendu folk, musikaren mugimendu bat, eta hor kantautore asko, Bob Dylan edo Joan Baez eta holako jendia, eta nik horiekin inuen ja segituan ja bide hortatik jo nuen ez. Horiek kantatzen zuten gehien bat beraien kantua, protesta kantua ziren, eta baita ere kantu zaharra, kantu herrikoiak, folkloreko kantuak, eta nik horiekin kontaktu hartu nuen, baita ere kantu inglesak ere kantatzen zituzten, zen estatu batuetan asko daude bai Eskoziakoak, Irlanda eta Inglaterrako kantuak. Eta folk mugimendua horrekin, adibidez Simon & Garfunkel, Simoni Telefunken esaten zuten batzuek, eta horiekin asko oso guzti egin zen. Scarborough Fair, parsley, sage, rosemary and thyme. Remember me to one who lives there. She once was a true love of mine. Horlako kantuak egiten dituen, garaian, haietan. Eta baita ere, nire ama iparaldekoa zen, eta orduan nire ama hizkuntza frantsesa zen, berarekin beti frantsesa egiten genuen, eta aitarekin euskeraz, eta gero erdera, oso aiza ikasten da kalian. Eta orduan, genuen gure etxean frantses kulturarekin oso harreman handia, ez, irratietan, eta horrela, kontuan hartu behar da, garaiaetan frankismoaren garaia erdi, oso zera, ginela hemen zensura ikaragarria zegoen, eta Frantzia aldizen askatasunaren hiri bat, edo herri bat, ez da, la liberté. Eta orduan, han ere, kantari batzuekin asko kantatzen dituen hango kantuak, kantarin kantuak, abidibez. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec et mes cheveux aux quatre vents.
avec mes yeux tout délavés, qui me donnent l'air de rêver, moi qui ne rêve plus souvent. Avec mes mains de maraudeurs, de musiciens, de rôdeurs, qui ont pillé tant de jardins. Avec ma bouche qui a bu, qui a embrassé, mordu, sans jamais assouvir sa faim. Avec ma gueule, tabar. Olako, Georges Moustaki, Georges Brassens, Hugo Frey, kantari asko, frantsesekin, hola. Eta hola nebilen, ez? Hola aloko batian, 77an etorri ziren ez doko 13ko talde osoa, Irunera kantatzera etorri ziren, eta nik nituen ezagutzen, oendikan ez zuten diskorik atera eta deusez, eta joan nintzen kantaldi horretara. Eta lehenbiziko aldiz entzun nuen jende euskalduna euskeraz kantatzen gitarrarekin nik iten nuen bezala, baina euskeraz iten zuten beraiek. Eta orduan, horrekin nuen pixka bat olako nire buruan galdera bat inten nuen. Ze arrai hori naiz ni hemen, inglesez eta frantzesez kantatzen, euskalduna balin banaiz eta olako jendea balin badago. Eta orduan, pixka bat, gutxinez galdera bat, ez nire buruan. Eta hor gelditu zen, orduan handikan gutxira joan nintzen Ingalaterrara, joan nintzen denboraldi batterako, eta nahi nuen inglesa gehien bat praktikatu eta baitare hango musikak eta kantuak lan egin eta uztartu. Han egondu nintzen herriaren bazegon zera bat folk club bat, music folk club. Eta holako honen atzeko gauza bat zen, xarraua eta ezain polita, baina holako jende biltzen ginen, astian behin ostiraletan, ostirala nola esaten da bizkaieraz? Martitza edo barikua, hori da. Bueno, pues barikuetan egiten ginen han bildu, eta han ezagutu nitu nolako kantari gero oso ezagunak egin ziren batzuek. Eta oroitzen naiz egun batean, esan zutela datorren ostiralean ez daukagu kantaririk, eta orduan ingo dugu open mic, hau da mikroa zabaldu eta etortzen den jendeentzako, eta norbetek kantatzen balin badu kantua, orduan sarrera ez du ordaindu beharko. Eta sarrera ziren 3 libra, 3 pounds. Eta nik esaten, bueno, pues datorren astean, igual animatzen naiz, nire lagunak esaten zian, bale, karo, kantatu, eta ze kantatuko dute hemen inglesez, eta berain kantuak, eta bar, eta kantatu zure herriko zerbait. Eta, nik orduan, oendikan ez nuen, herriko kantuak ezagutzen nituena ziren irratian egin zuten zirenak, irratietan, eta boga marinela, isili dago aur jaunak, Bautista Basterretxe, Donostiako Iruda Matxo, eta gutxi batzuk gehiago, ez? Pero, nik besteekin esaten, holago kantuak, total, prestatu nuen, etorri zitzen burura, iparaldean, kantatzen zen kantu bat, eta hola ama iparaldekoa zen, eta orduan hori prestatu nuen, eta hori kantatu nuen. Xarmegarria zira, ederreta gazte, ene bihotzak ez du zubaizikan maite. Bertze zenbat bezala, ote zira libre, zurekin ezkontzeaz dudarik ez nuke. Bertze zenbait bezala, ote zira libre, zurekin ezkontzeaz dudarik ez nuke.
xuri gorria zira, arrosa bezala, profetak ere dira, mintzo hola, hola. Arabera bazinu, gorputza horrela, iduriko zinuen zeruko izarra. Arabera bazinu, gorputza horrela, iduriko zinuen zeruko izarra. Ondo entzuten da? Hori izan duzen, nik lehen biziko, nire bizitza guzian, euskeraz kantatu nuen, jenden aurrean, ura izan duzen, okazio horretan. Eta segurazki ere, antzegon jendea, lehen biziko aldiz entzungo zuten ere, euskeraz kantatzen norbaiteri. Hola dire gauzak. Lehen biziko aldiz, Inglaterran. Handikan etorri nintzen eta soldauskara joan behar nuen, eta han pasa nuen urte osoa, soldauska egiten, eta netzako izugarrizko kontraste handia izan duzen. Inglaterran bizi nintzelako era herri zibilizatu batean, askatasuna zegoen herri bat. Urte hartan, adibidez, Woodstock festivala, Isla de Wight ere baita gertatu zen, Beatlesak atera zuten beraien azken disko, Abbey Road, super disko bat. Eta ura dena utzi eta etorri zera kuartel batean sekulako kontraste handia zegoen. Eta nik pixkat errefugiatu ero babesten nintzen musikarekin kantuak eta horrela. Ordurako jara bakitan neukan, handikan bueltan euskeraz hasiko nintzela kantatzen jendaurrian, eta orduan idatzi nuen nire lehenbiziko euskarazko kantua, lehenbizikoa egin nuen. Pixka bat aneukan hilabete bat horiek lehenagotik nituen oroimenak eta gauzo jedenak buruan sartu ziren eta kantu hau egin nuen. Goizeko euri artia, guarda solari gabe, eskuak sakeletan, pena bat bihotzian, etxetik urrutinago, kaletan bakarri, goizeko euri artian, gitarra bakarrekin, lan bat hartu behar dut, gaur zerbait bazkaltzeko, inorken hau hartu nahi, arrotza naizelako, kaletan abestu du, nere herriko kanta, jendeak zerbait utzi du, goizeko euri artia, ez horrela ibili,
neskatxak esaten di, hobeki hemen bizi, gubiok elkarrekin, batzuetan galdetzen diot nere buruari, zertarako naizen hemen, zergaitik ari naizen, betiro kezkatzen. Baina aurrera joan behar dut, bidea hartu arte, bakarrik egon behar dut, hori iritsi arte, eta egun on batian, pozik ikusiko dut, eguzkia agertzen, goizeko euri artia. Eskerrik asko oso akonplejatu datara, gonez hemendik, zuen. Eta bi gauzengatik, bata da, ezin dudala letra ahaztu eta konfundituta, esan. Eta beste gauza, claro, hemen kantatzen du momentat ez horrela ibili, batzuetan galdetzen diot nere buruari, claro, nik hori idatzen nuen, batzuetan galdetzen naiz, zertarako naizen hemen, no? Taka, taka, taka. Eta hemen kantatu nion egun batian hori, Josean Hartzea. Josean Hartze, bai, berari kantatu nion kantua, eta esan zi, hori ez da horrela esan behar. Hori ez da euskara, galdetzen naiz, ez, galdetzen diot nere buruari. Eta hori da, orduan, nola baizatu behar, Bueno, total, que hori handikan urare zorionez bukatu zitzaidan, hango temporada beltzura, soldaduzkoa, hain zuzen, eta itzuli nintzenean, lehen esan dizuetek, euskaraz kantatzen nahi nuela hasi, eta orduan hortarako kantuak hasi nintzen egiten, baina gehiago, nera aita zenari galdetu nion, nahizu, kantu batzuek eta bersoak pasako diziazu, eta berak idatzita zituen berso batzuek. Eta hoitatik lehen Amaiak adierazi duen bezala, gero disko bat kaleratu nuen, lehenbiziko diskoan nera aita zenaren olerkiekin. Eta olerki horiek denak dira kantuak arrantzaleri buruz egindako kantuak. Olerkiak ni musika jarria eta normalen dira berso doinuak, baina ni saiatzen nintzen pixkat gauza berriak egiten, ez? Eta orduan hoitako historia bat oso polita da, eta hau da nera aita berak esaten zian, bera gaztia zela, osea, sartzen gara, jartzen gara, arte asko. Eta bera gaztia zela, ondarrebian bazegola txakur bat. Oso simpatikoa, oso trebea, oso balientetzen, izutzen, eta denen jostailua bezala, ez? Baina baita zen oso ehiztari ona. Eta beti barkotan joaten zenean, arrantzaleekin noski arrantza egitera, orduan urte askotan ohitura hori zegoen, ez? Arrantzalea legatza harrapatzerakoan hori beti egiten dute kainaberakin. Eta orduan bereiek egiten zuten banan-bana hartu kainaberakin, pita eta gero amua, ez? Eta itxeki eta barkura igo. Eta orduan batzutan gertatzen zen, legatza handia balin bazen edo zuelako ondo amua itxeki, igotzerakoan berriro erortzen zen, askatuta itxasola erortzen zen. Eta ibiltzen zen pixka bat, erdi zora abiatuta bezala presio aldaketa dela eta bueno, pixkatola. Eta orduan txakurrak hori ikusten zuenean, inork ezer esan gabe, salto egiten zuen, eta itxasola eta egiten zuen itxeki.
hartu, hortzatan, legatza, eta gero barkua buelta ematen zuen, eta salabardoa handi batekin itzen zuten, bai, txakurra eta legatza, noski. Eta hori da gertatutako historia bat. Gertatzen da azkenean txakurra hau txuriko izena zuen, eta hintzen olako egun batian, joaten da legatza handi baten bila, eta oso handia zen, eta oso indarsua, eta hasi zen legatza bere itsasondora sartzen. Eta txuriko zuen askatu nahi, txekita zuen ondo, eta zuen askatu nahi, eta orduan itxo hintzen. Hori da. Gugazte gina dela txalupa guztia, zakurtxo bat hoi zuten ontzi barrenia, begi ernea bila, etzan zaunkaria, igezi joan arraia, arrapatzailea. Seme esango dizut nola gertatzen zan, puñitutako arraia suelto batzuetan, legatzak ospaigez txakurra jausten zan, ta betan arraia hartzen zuen hortzetan. Lan horren saria, txakurren partia, eitzen genion guziok ongi merezia. Maitea zan, txakurre iztaria, txalupa betetzen zuen animagabia. Unea etorri da zuri kontatzeko, zer nolako txakurra zen gure txuriko. Hau inizugarria ez zun izutuko, arraia utzi baino lehenago itxoko. Goiz itxusi batian, enaiz ezaztuko, bere lana beteaz, jauzi zan xuriko. Baga hundi artian, eiza ez utziko, legatza hundi batekin, itxozan betiko. Zola den, ura, egarri dakien ez dela. Bueno, orduan kantu berriak egiten hasi nintzen, baina horrekin batera baita ere kantu zaharrak ere ikusten eta aztertzen hasi nintzen. Nik ezagutzen ditun lehen esan dizuet kantu zaharrak ez ziren, oso gutxi ziren, eta nik esaten gure herrian egon behar ditugu kantu politak, ez dakit, hola historia kantatzen duten horietakoak, eta nik ezagutzen dituen baladak Eskoziak, Irlandakoak, eta hola, horren hasi nintzen miatzen, nire aita bazitun kantutegi asko, Riezu, Aita Donostia, Salaberri, Rodney Gallop, Michel, Aita Riezu, holako liburuak asko, eta ni hasi nintzen hortikan begiratzen. Eta holako kantu batzuek
gogoko nituen, edo hola historia kontatzen zituzten kantu batzuek aukeratu nituen. Eta hoietako bat adibidez, neska bat, kontatzen du neska baten, bordatzen ari da bere etxean, bere salako lehioan, eta entzuten du itsasotik etortzen dela bersua Marinelloa kantatzen oso, eta bera egiten da, maite mindu egiten da. Orduan bere amari esaten dio, baimena eskatzen dio joango ote den barkura, ego Marinella ekarriko duten etxea faltzera. Eta orduan joaten da horra, baina Marinellak esaten dio, ez, gurekin, zu eto zonara, gurekin. Eta orduan gertatzen dena da, han afaltzen du, ematen diote lo belarra, eta handikan, lo gelditzen da, eta handikan, eguna asko pasatzen direnean, esnatzen da, ja itxas zabalean, eta ikusten duenean zein izan duden bere patua, orduan itxasora bota egiten da, eta ito egiten da. Oso romantze tristea da, tragikoa, baina kantu izagarri polita, Rodatzen ari nintzen, enesalan jarriri, aire bat entzun nuen, itxasoko aldetik, itxasoko aldetik, untzian kantaturi. Jaun kapitaina amak igortzen auzugana, zaitela faitera eta deskansatzera, antxe deskantsatzera, salaren ikustera. Andre gazte xarmanta, zusar zaite huntzira, gurekin afaitera eta deskansatzera, antxe deskantsatzera, salaren ikustera. Andre gazte xarmanta, igaiten da untzira, han emaiten diote lobelarra papora, eta untzian dian lodago gaixo aurra. Hola jarritzen du kantua, berso gehiago daude, baina azkenean zoritxarra sola bukatzen du, tragikoa. Nik uste dut kantu hoiek, naiz eta euskaldunak izan, eta hoiek ez ziren bat ere ezagunak, eta hoiek liburuetan zeuden, eta nik beti pensatu izan dut kantu bat liburuan bali badago lotan bezala dago, eta kantua berari bizitasuna berriro emateko kantatu behar dela eta erakutsi, eta hortik atera eta erakutsi jendeari eta jendeak kantatu ezan, zuekin duzuten bezala gaur, ez? Eta hori da, netzako plazer handi bat, Eta holako beste kantu bat, asko dire gehien bat, nik uste dut atzerritatik itzulitako kantua direla. Ez dira, hemen nola euskeratua bai, noski, baina historiak eta horiek dira, errepikatzen dira, bai Frantzian, Ingalaterran, Eskozian, eta hortik barrena, historia hori ez, horiek errepikatzen dira. Eta datorren kantu hau ere baita adibidez, oain kantatu behar dizuena, asikera lehenbiziko bersua ez, oso kantu bitxia da, berezia da, eta besteengatik euskal gure kantu zaretatik oso desberdina da. Eta melisma, bueno, ez dizuet rollo musikalik sartuko, baina benetan da desberdina. Eta historia hori da, neska bat,
egunez, gauaz mailira, neska bera da, eta egunez aldiz oreina da. Eta etxeko zakurrak eiztatu nahi dute oreina. Eta jakez da mailen anaia, eta orduan joaten da zakurrekin mendira, eta hola ibiltzen da beti oreina horren atzetik, ez? Eta azkenean zakurrak hartzen dute, eta hiliten dute oreina, eta orduan gertatzen dena da mailen ahosa entzuten dela, eta esaten dio anaiari jantzazu oain lasai pori ni hor nago, ez? Eta amak ezagutzen zuen historia hori, ez? Piskat sorginen munduko historia bada, eta amak hori bazekien dualidade hori bere alabak zeukala, eta orduan ikusi duenean oreina hil dutela, berak ezin du hori gainditu eta puñala sartzen du bihotzean. Hori ere beste tragikoa, baina kantu oso hola ziren kantuak garai batian behintzat. Ura isuririk sorginen bidea, doaina bildu dut, bazko arratzea. Gauaz maien uzu, egunaz oreina, etxeko zakurrek xerkatzen nutena. Hola, jarritzen du kantuak, esan dizudan bezala historia bukatzen da, tragikoki, baina hola ziren kantuak. Orduan, saiatu nintzen, eskerrik asko, Hola jarritzen nuen kantu batzuek bilatzen liburuetan, beste batzuetan igual jendeak ez zitunela bat galduta, kantu tradizionalarekin hori gertatzen da, ez garai batean popularra izan du dire, baina gero denborarekin modak kanbiatzen dira eta kantuak gelditzen dire, eta batzuek gogoan dituzte, eta hoiei esker gero manten izan du dira, ez gure folklorean. Kantu hau adibidez, oen kantatu behar dizuetan, hau ezagunagoa da, eta hau bilduta dago berso batekin bakarrikan. Eta egun baten iparraldean kantatzaren nintzala, gizon bat etorri zizen eta esan zidan, kantu horrek badu bigarren bersoa. Abai, eta nik enuen ezagutzen, eta orduan apuntatu nuen, idatzi nuen, eta ikasira baita. Nik uste dut, egia esateko, bi egile desberdina direla. Alde batetik kantu lehenbiziko bersoaren egilea ez dakigu zein den, anonimoa da, eta bigarrenarena nik ez dakitzein den, baina desberdina da. Eta ikusten da, zera beste persona bat dela, baina hala ere oso polita da, eta bi bersoak kantatuko dizuet. Basoilarrak kantatzen dizu. Basoilarrak kantatzen dizu, iratiko basoa, iurkelezak ezu pentsa, nik zer dudan goguan, gaiak oroi garaiten ju, maitiaren ondua. Xoriak ere kantatzen du, baratzeko esia, horiko xoria laket da, beti hori mendia,
bizi ta hil nahi du, sortu nintzan herria. Bueno, eskerrik asko, Txomin. Beti omenaldi hauetan, momento baten, etorri dan gure kantariari, eskaintzen diogu gure taldeko zapia. Bueno, pues nolabait gurekin elkartzeko edo etxeratzeko modu batean. Entonces, en esta parte, primero tenemos aquí, nos acompaña David Crestelo. Todos, bueno, la mayoría sabéis que es el alcalde de Plencia y el ayuntamiento también participa en este homenaje. Y entonces, si no te importa, David, te acercas y bueno, pues... Txominen bilobari gauza bat ekarri diot. Bueno, egitan. Bai. Esan dira zu txikia zela, ez? Bai, baina bi ditut, Ekatu. Txominen bilobei bi gauza ekarri dizkiet. Bata da 5 urteko mutikoa, eta bestea da 2 urteko neskatxa bat. Konpartitu behar dute. Parejitas, bueno, ondo. Bueno, da, ipuin bat. Ipuin bat, ba. Oso ondo. Baina, eskerrik asko. bai daukagu gauzatxo bat zuretzat. Ai, zer da? Guztion omenez, Plentziako artista batek... Ez da zezen bat, Ez da zezen bat, Carlos de Diego Plentziako artistak egiten dituen eskultura hauek, hemen gutxi gora bera Plentzia islatzen da, ez? Hau da, badia, zubia, itxasadarra, alde zaharra, zubia, eta bueno. Gunun gaude hemen? Elizan. Horren ondo. Bai, hau da Santiagoko arkue, atea, eta hau da Leizen parantza, eta bueno, gu hemendik egongo ginen. Hor barrena, Bai, joango zara ezagutzen lase. Plentzia oso txikia da, baina bueno, hemen oso... Oso txikia eta oso polita, lehen ikusi. Honena jendea, ez? Eta alkatea baita, ez? Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko, David. Zapia. Hau hemen ez dugu. Bai, oso ondo. Bueno. Eta hori dena gauza gehiago da denen. Bai, erakutsi duzu, Hala. Aurreko suplentzia. Hau da. Horrein emozionatu da, ja, opariekin. Bai, ze polita. Oso ondo, beste batean etorriko naiz, Arrazaldion guztioi. Bueno, oin zapia jartzeko, hitz batzuk prestatu ditugu. Ana eta biok, etorri Ana. Txomin Artola mugako eta mugalari. Zarretan ikusten dugu Txomin, bere ibilbidea begatzen badugu, hor dagoela bi eraginen menpean, ez bataz bestera, hor mugan, erdibidean, eta mugako gizona dela frogatzeko argudi batzu ditugu. Bueno, Txomin Artola es un hombre de frontera y un guía de frontera. Tenemos la sensación de que muchas veces le encontramos entre dos aguas. Por eso decimos que es un hombre de frontera. Adibidez, Txomin Artola kornu, 1958an, jaio zen Hondarribian. Beraz, Hondarribia hor mugan, bidasoaren ertzean, Espainia eta Frantzian artean,
hori izango litzateke lehenengo froga edo lehenengo lekukoa, esateko mugakoa dela, horrek ez dago zalantzarik. Baina ez bakarrik hori. Bueno, los argumentos había 5 argumentos para decir que es un mugalari, y entonces el primero sería que nació y creció a orillas del Bidasoa. Bere jatorrea, berak ere aipatu du, aita hegoaldekoa eta ama iparraldekoa. Beraz, etxean bizi izan du, bueno, ikusten da, ur bakarretik ez duela edan. Eta esango nuke, bere gurasoak aipatzen ditugula, esan dezagun baita ere, batzutan ez dela erreza izaten mugan bizi izatea. Esaterako, gogora dakargun, bere gurasoak eskondu zirenean, 1943an, hau da, Bigarren Munduko Gerra denporan, Hondarribian eskondu ziren. Eta Henriet Cornu, ama, etorri behar izan zen Hondarribira bera bakarrik. Zen eta alemanek ez zuten utzi, Frantzia zegoen okupatuta alemanegatik, alemanek ez zuten utzi Henrieten familia zeharkatzeko muga. Henrieteren nebak erresistentzian, eskapatuak eta atxilotuak eta ibilizien, edo zin arazoetik, baina ez zuten utzi. Bakarrik hemen hemen zuten, Henrieten ama, subiraino, erdiraino, justu mugaraino, bere suila bezarkatzeko baimena. Beraz, mugan izatea, batzutan ez da erreza. Bueno, pues resumiendo lo que ha dicho Jesús. El protagonista bera da, ¿está? Resumiendo, su padre era hondarribitarra y la madre de Iparralde. Sintesia perfektoa. Ez dago zera. Bueno, hizkuntzei eta kulturei begiratzen badiogu baita ere gauza bera da. Berak ere aipatu izan du. Bizi izan du Zurbiletik frantzesa, espainola baita ere, eta nola ez euskara ere, inglesa ere, eta euskaren kasua ere, euskaren kasua bere aitak itzal handia zeukan, zeren bere aita izatzen oso persona importantea bere garaian, zeren diktadurako denpora ilun haietan, bera bultzatzaile izan zen, euskaren bultzatzaile izan zen Han Bidasoa inguruan. Gauzak egiten zituen eta ondo, margolari zen, poeta, liburuak idatzi zituen, gero bertsolaritza ezagutu zuen barnetik eta Zubiaren egin zuen iparraldeko bertsolariak ere ekarri zego aldera, eta bere lanak, euskaltzaindiak izendatu izan zuen euskaltzain urgazlea, batez ere, berak Hondarribiko hitzak bildu eta lexikoaren gaineko lanak egin zituelako. Beraz, berak euskalduntasun aktibo baten erodo baldin badezukan etzen ere, baita ere izan zuen Txominek badeia beste hizkuntzak eta beste kultura batzuk ezagutzeko. Eta hori nabarmena da bere kantu gintzan. Bere kantu gintzan josita dago beste kulturetako eraginez. Beraz, mugako ere, hor. Bueno. A ver, luzatu zeite esplika gehiago. Com si, com sa. Bueno, en cuanto a los idiomas y a las culturas, él se mueve bien en castellano, en euskera, en inglés y por supuesto en euskera, que su padre era, durante los años del franquismo, de la posguerra, fue un impulsor del euskera, de la cultura vasca, y eso le sirvió para que Euskaltzaindia le designara como miembro de base de la academia. Biratzen badiogu bere ibilbide artistikoari baita ere hor ere ikusten da erdibidean dagoela. Batez ere nik esango nuke sorkuntzaren bidetik jorratu du bere bidea, sorkuntza, baina baita ere berreskuratuz eta plazaratuz tradiziotik etorri dien kantak. Eta hartuko argudio eta hurrengo ere batuko ditut. Eta baita ere, bakarrari gisa ibili bada ere, taldeak sortuz ere egin du lano. Adibidez, talderik behar bada guretzat ezagunena aspaldiko izan arren haizea. Eta orain denporan hurbilago dagoen Alboka taldea berak ere sortu zuen edo bultzatu zuen. Utzita alde batera, nerabeko denporako hori kasi zera, jendeak ez apenas ezagutzen du. Bueno, en la
la trayectoria artística ha cultivado, por una parte, su faceta, la creación propia, así como la interpretación y popularización de canciones tradicionales. También ha cultivado, por una parte, su faceta de solista, así como ha fundado tales grupos musicales. Beraz, aski frogatu geratu da, mugako izena dela. Mugako izena dela, baina mugako izateagatik, mugako izan dalako, berak ahalmena izan du, baita ere, besteentzako ez ezaguna diren arlo hoiek guri ezagutzea, guri ezaguraraztea, guri erakustea. Eta horregatik dinogu, itzalditxo horren honen izenburu izan da, mugako eta mugalari, gidaria. Eta guretzat, guretariko askorentzako gidari bat izan delako. Horregatik, eskerrik asko. Txomin. Bueno, pues como decía Jesús, está ya probado que es fronterizo y como fronterizo conoce las culturas que están a ambos lados de la muga y nos sirve a nosotros de guía para conocer esos mundos que no conocemos, los mundos desconocidos. Horregaitik, Eskerrik asko berriro ere. Occupé? Eskerrik asko. Bueno, ya etxean bezala, no? Bai. Bueno, pues jarraitu kantatzen, bai, eta gu jarraituko dugu disfrutatzen. Kantu bat ingo dizuet, baina, eta gero igual kantu ezagunagoak edo xarragoak, bale? Baina, lehenbizi nahi egin kantatuko dut oain bidasoa aipatu zuten bezala, lehena aipatu duten bezala, bidasoa behin egin zen oain dela Frankoren garaian beti, egin zen manifestazio bat, txirrinda manifestazio bat, eta ekologikoa, bidasoaren garbiketaren alde. Elizondotik Hondarribira, eta ara joan ginen txirrindaz autobusez, eta gero ja Elizondotik Hondarribira txirrindaz etorri ginen. Nik parte hartu nuen hor, eta Elizondotik Hondarribira gutxi gora bera, hiru ordu terdi hola taratu gero poliki etorri ginen. Hori da nire marka, handiena, biziketan, eta gehiago ez dute egingo. Ibiltzen nahi segun gutxi, pero holako 60 kilometro horiek sekula esantan. Eta orduan etorri nintzenian etxera, Hondarribira, esan nuen, bidasoari kantu bat egingo diot, ez? Holako denbora eukinun pensatzeko. Eta hola, orduan kontuan hartu behar da, kantu bat egiten duzunean, kontesto batean egiten dela, esan nahi dut garai haietan, oendikan mugetan, zubietan zeuden jandarmeak iparaldean eta hegoaldean zibilak, gore zibilak, eta orduan desberdina zen, muga benetako muga zen, ez? Orduan, orain ja zorionez aldatu da hori, bero alare kantua, garai haietan egin dago kantua, denez, hola kantatuko dizuet. Iratzia erruz dagon mendia, bastan goibarra urkitartia, nunbait sortzen da txoko batia, itur
betetzen zituzten bizi nahiak, goroldiak, amurraiak. Hizkuntza berdin bat ibai ertzetan, arbasoek landutako lurretan, arrotzak dirade zubietan, iparretan, hegoaldetan. Egunak bezala zuri begira, urak ugari igaro dira. Poliki datoz ondarri bira, isurtzeko kantaurrira. Iratzia erruz dagon mendia, Baztango ibarran urkitartia. Nunbait sortzen da txoko batian, iturri bat lurraldian, Nafarroan, Euskal Herrian. Eskerrik asko. Astu zedi komentazia garaietan zalantzak egoten zirela, Nafarroa Euskal Herria alda, bai ero ez, nik kantuan izaten dut, bai ez eta listo. Gaur egunean ez dago zalantzarik. Iparaldeko kantu zarra zoraria, Niko Txarteri zor dioguna eta berak bere aitari. Oso kantu politia, kantu zar bat politia. Denak ezagutzen dugun, oi eta joak. Baditizu bere biegala, bai eta burrun gaini kokarda eixerba. Zuk ere bardin bazinu gaztetasune jerba, neskatilen gogatzeko bilo polit bat. Zuk ere bardin bazinu gaztetasune jerba, neskatilen gogatzeko biloli polit bat. Amorosak behar duke izan lotxagabe, gaia zebiltia ezuken errabe, egunaz ebiltia dezore leike, xoriak ere oro aier sodirade, egunaz ebiltia dezore leike, xoriak ere oro aier sodirade. Ebili izan uzu gaiaz eta beti, eia zamanen janez, lili eizer hori, azkenian atzaman du, oi bena tristeki, lumarik eizerrena, beitzaio erori, azkenian
keizerrena beitzaio erori. Beste xibergo kantu zoragarri bat, ni suerte eukinuen bera egilea personalki ezagutu nuen. Eta gainera, egun batean ere baita, gure etxean lo egin zuen. Lujo bat. Salvadorrekin batera. Biek etorri ziren Hondarribira kantatzera, eta gure etxean lo egin zuten. Ni gaztean nintzen. Eta bigarren hau da, Pierre Bordazarre, alias Etxahun. Goizian argi astia, eneleio egia, xori bat pausatzen da eta goratik hasten kanta. Xori ezerra, ainalegera, entzuten aida nia. Ene bihotzeko tristura, laizter duakai dia. Xori eizerra, ainalegera, entzuten aida nia. Ene bihotzeko tristura, laster duakai dia. Ene txoriri maitena, zertaziniz nigana, iratzarrazi nialari, ametzik ezerrena. Zinikain goizi uste hiena, banialanitz pena. Ez abil konsolatzera, maleruzago dena. Zinikain goizi uste hiena, ez abil konsolatzera, maleruzago dena. Oso polita, ikusten da hori prestatuta guztutela kantu hau, Eta lehen agurtu dut hemen nire lagun baten arreba. Eta bere lagun hori, nire lagun hau kantaria da, kantu batzuk oso izugarri politiak egiten ditu, eta segurago egingo dituela ere.
hemendik pasa izan da, CD, KD hortan ikusi dut, horietako batian, eta bera da Gontzal Mendibil, eta bere arreba hemen dago. Orduan, laguna zera, ni ja, familia ja, ni ja, nahi nituen ja, pero bueno. Bueno, orduan, saiatuko, barkatuko diazu, pero bueno. Nik beti pensatzen dut, bere arreba zinela, joder. Ikus, bai ez, gainera antza daukate, antza dute. Bera pixkate hilea galdu du, pero bueno. Berak egin zuen Araban Bagare, kantatuko du hori. Araban Bagare, Gipuzkoan bagera, Siberu bagire, ta Bizkaian bagara. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberu bagire, ta Bizkaian bagara. Baita ere Lapurdita Nafarra. Guztio gara euskaldu, guztio kanaia gara, naiz eta hitzez berdinez bagera dugu izkera. Guztio guztio kanaia gara, naiz eta hitzez berdinez bagera dugu izkera. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberu bagire, ta Bizkaian bagara. Bagare, Gipuzkoan bagera, Siberu bagire, ta Bizkaian bagara. Baita ere Lapurdita Nafarra. Herri bat du osatzen, eta gure bagare, bagera, bagire, bagara, Euskadi askatzeko oraintxe dugu aukera. Hola? Hori? Bueno, nik ondo. Baserriko ate zabala, irekiak eta prest daude, uztaileko belarri garrak, mantxodoan orga betetzen du. Naparra eta berde, naziartean argia jostari,
besartara pilaka. Hortxe naiz laguntzen, organetzana iritsi naiz. Hanka bat bestearen gainean nuela. Dardara gozoak sumatu ditu, orga agati jauzia. Pagotxa eta alpalpa bildu ditu, itzulkanoa gira biraka. Eta belar idorra dut nere bilo nazietan. Berriro egiten zen, pero zertarako. Kantu hau egin nuen oen dela urte pila bat. The hippie years. Wow. Los hippie urteak. Peace and love. Eta, bueno, batzutan kantu berri batzuk egin izan ditut, ere baita beste olerkari batzuek idatzitako bersuekin edo. Eta horietako bat laguna handia daukat, Josera Garzia. Bera Gipuzkoara da, Donostian bizi da momentu honetan, baina telebistan ere garai batean oso ezaguna izan dut zen. Berz hitzetik hortzera, ez? Hitzetik hortzera saioa bera aurkezle bezala egon duzen urtetan, eta bera sortu zuen de hecho programa hori, ez? Oso berzo zalea da eta idazten dituera baita olerkiak. Horietako bat, egun batean eskatu nion, kantu bat egin nahi nula euskarari buruz, euskara eta abertzaletasuna. Eta jo, sekulako gaia, nondik hartu hori ez. Eta orduan, eintzidan, olako idazdan bat, musika jarri, eta kantua bihurtu, hola pizbaz batean. Horri deitzen diogu aberriaren mugak. Nire aberria lurra bezain zarra da, baina ez da lurra bakarri. Haizeak bezala inguratzen nau eta lotzen askatzen nauelari. Nire aberri suaren antzekoa da, beti bera berria beti. Epeltzen hau kanpoan hotz dagoenia, ta erretzen badaki. Aberriaren mugak euskararenak, gure baitan daude gehienak. Euskara zabalduaz lauaizetara, zabalago egiten gara. Nire aberri harrizko herria da, hitzezkoa eta hitzekoa. Altzairuzko txakolin ardo zurezkoa, eta hondarra anonimoa. Nire aberria burdin bihurria da, oroimenean arindua. Itxasla minen baten erdoiezko kantu, etorkizu
zildua, berriaren mugak euskararenak, gure baitan daude gehienak. Euskara zabalduaz lauaizetara, zabalago egiten gara. Berriaren muga euskararenak, gure baitan daude gehienak. Euskara zabalduaz lauaizetara, zabalago egiten gara. Bai? Zuek aukeratu ze kantua. Agorta banoa. Lau urte nitu lari. Ui, ai, ai, hori ez dakit. Igual, zuek kantatu gozute hori? Boga, boga. Andrea, gula da. Zaudele joan. Zuk hori kantatuko gozu hori? Venga. Dena! Andrea gorarik, esan duzu? Hori, bai? Gutxo gara guazu. Begia parrez-parre, mira, beste. Oiek, indar gehiago dute. Karo. Eta, egon pixka, begia parrez-parre, amazule, begia parrez-parre, hori. Bihotzan egarrez, biegiak parrez, bihotzan egarrez, ala zegoen itzan maitia zuan ai, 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 ala zegoen itzan maitia zuan kolore. Ama zuriak neri zuriak neri parian pasata, ez ditagurrik egin maitia burua jirata, ai, ai, ez ditagurrik egin maitia burua jirata. Ama zuriak neri ezagurreiteko, ama zuriak neri ezagurreiteko, zer palazio dauka maitia zuri emateko, zer palazio dauka maitia zuri emateko. Palazio eder bat aitzaren gainean, palazio eder bat aitzaren gainean, ez da sartzen maitia anian, ai, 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 ez da aizerik sartzen maitia, ez da bilenia. Triste bizi naiz eta hilko banintzo be, badauka bihotzian hainbat atsegabe. Maite bat maitatzen dut, baina haren jabe, sekulan izateko esperantzi gabe.
galtzen den, baina haren jabe, sekulan izateko esperantzerik gabe. Bihotz baten lekua mila banituzke, zuretzako maitia izango lirake. Baina mila lekua bat besterik ez den, hartzazu ba maitia bat hau mila bider. Baina mila lekuan bat besterik ez den, hartzazu ba maitia bat hau mila bider. Ene maite polita nola zera bizi, zortzi egun hauetan ez zaitut ikusi. Badakit zabiltzala nigandik iesi, ez didazu ematen atsekabe gutxi. Badakit zabiltzala nigandik iesi, ez didazu ematen atsekabe gutxi. Itxasoan. Hori da. Itxasoa baina dago, Itxasoa laino dago, Baionako barraraino, nizu zaitu maitiago. Haiak ere umia baino, nizu zaitu maitiago. Txoriak bere umia baino. Tu canta. Aita guta zoroi dago. Sí, claro. Afaria zutan dago. Ze polita, Swan. Todo. Pero ¿cuánto haces? Cuando hago la solta, ¿Ah, sí? Sí, la primera. Toda la segunda. A ver, ¿cuál? Entonces, ¿no? ¿Cuál? A ver. La que quieras tú. Igual. Lo egizulo, descansua biatara. Ni zaitu maidiago, gau beltzea loa. Vale, a ver si nos sale bien, ¿Cómo era? Se me ha olvidado. Lo egizulo. Tú me... Lo egizulo. Deskantzuan bihar arte.
Bai. Bueno, ba. Goizeko euri artean amaitzeko kantatuko dugu berriro, bai? Venga, ba, maiozu. Goizeko euri artean guarda solari gabe eskua zakeletan dena bat bihotzia etxetik urrutinago kaletan bakarrik goizeko euri artean gitarra bakarrekin bazkaltzeko ondo norken hau hartu nahi arrotza naizelako kalean abestu du nire herriko kanta jendeak zerbait utzi du goizeko euri artean